Kaixo txorienez, zen moduz, zelan, asteburua zegoriturrieta? Ondo, Patrizia Bitole, bai. Ibili zara, bai. Ibili gara, torri gara, joan gara, danetik egin dugu. Danetik? Tope aprobetxauta. Bueno, espero dut, energiakin hastia. Bai. Ze gaur, errezeta, bueno, ez da harina, berez, espaukotzu energia be hastia-azteko, honekin nik uste dut, ondo ibiliko zara. Vale, zer gaur inbiot, oiaskoa pepitoria erara. Pepi, zer? Pepitoria, bai, Pepi, hau... Pepi no estiloa? Pepi no estiloa, bai. Bada, ikastelako, oso errezeta, ospetsua, ez, jaten da, Andaluziatik, Asturiasera, Errioxera, da gaztelatik eta asko, da, desagertzen dabil, da, esan dut, probaukot, ze bada holako errezta klasiko bat, baina ez dut inoiz probau. Berez, hau izango da, nire lehenko alditza. Eta ze hobeto zigorrekin experimentatzea baino. Nire arpegiaren arabera, zuek erabaki etxean egin, ero ez, baina, Bai, eskenien txorine da, holan errestak eta probatzeko. Bai, gero. Zuk inozu, hau errezti hau. Ez dut inoen pepitoriaz. Entzun da neukan, hosteleitza ikasten dugunean, bada betiko errezeta ezagun horietako bat, baina prestatu inoiz. Beraz, gaur ikasiko dut. Hoi asko saltzan. Onxe kontakotzut pausos. Lehengo ingo almendrak eta ogixarra frijitxu. Gero oiaskoa igatza eta piperbeltza bota, irinetik pasa, eta sartagin batin txigortuko. Kasola berdinean tipula eta berakatza gorritxu, oiaskoa gehitxuko eta bustiko ardo txurixakin. Lurruntzen da bitartean alkola motraiu baten ogixa almendrak perrexi apur bat, piperrautza, ura apurtxo bat, nahasi eta kasolara botakotzau. Hori gero egun da 45 minutuz kosinatzen. Bitxartian engou arrautza gorringuak zapaldu, almendrak xaflatan txigortu eta patatak frijitxu eta gorde. Gero gisatu minutu bat falta jakonian, botakotzau gorringuak eta zerbitzauko patata eta almendrakin. Ondo? Oso ondo. Horaxe, oiaskoa pepitoria erara, baina geixen itxendan errestea da oiua pepitoria erara. Historiaz, da lehen, oiaskoa eta gordetzen ziren arrautzak izatea, baliabide garrantzitsua esan, ze egunero etxean arrautzak izatea gauza handia esan. Ja, oiuak arrautzarik jartzen ezauenean, baseik esan, eta oiu hori erabiltzen zen, errezeta hontan. Eta horti dator, erabiltzeana oiuak, badakizue etxean hil baduzu inoiz, barruan, arrautzak sortzen izaten ditu, eiken ez, eta gorringoa izaten da bakarrik. Gorringo hori erabiltzen zen, loditzeko saltza. Gero erabiliko dugun hau. Guk erabiliko dugun arrautza kanpotik eta baina oiua barruan eukitze zen gorringoa hori erabiltzen zen saltza loditzeko. Orduan esaten dutenak errezeta hau behar da horrela, gorringoa erabili behar da, ze batzuk errezeta batzuetan egiten dute arrautza osorik egosi eta zuringoa ere erabiltzen dute loditzeko, gero botatzeko. Eta esaten duten ez badakarrik gorringoa bota behar dela eta garai batean horrela zala, erabiltzen ziren oiua. Betxu baina gixen. Nik asunetan, hemen jarri dute ura irakiten, eta irakiten dagoenean, 10 minutu kontako da arrautzak egositxa egongo die, eta nik gorringuekin ingo ja honeikin. Beraz betxuenak isen, hori gertatzen zen. Eta gero, bada errezeta bat, guk patata sartuko dio, segia doingo berzioetan da patata erabiltzen da, baina Amerikara, Espainola, Jumaino lehenagoko errezeta bada, zeratik, daki hori ez dauka ez piperrautzik, ez piperrik, ez patatarik, ez tomaterik, ez ezer. Berez lehenengo errezetak, eta bai uste da, jatorri arabiarra daukala, ze ja 13. mendean idatziren baten badaude hor errezetak arabiarrak ekarritakoak, eta hor bat dago bat, honen errezeta honen antza handia daukala. Eta bai erabiltzen zen, arabiarre badauzkate beraien errezetetan, hainbat errezeta, almendra eta azafraia. Eta errezeta hortan, normalen pepitorian beti sartzen diren osagaia dira. Orduan hori, jatorria gehiago da arabiarra, eta hori atzeti datorren zerbait, eta normalean hori, gaur egun, oiasko erabiliko dugu, eta baina lehen... Alata nik ikusi dut holan arakibolekin, ikusi dut... Untxiarekin egiten da baita, eta txalakin baita. Beraz, azkenian pepitoria da saltzian gauza, hori almendrekin eta gorringuakin egin jakua, loditzeko, baina einzeike, gurosunakin nik imaginatzen dut ardo txurixa gaur egungo gauzi izango zala. Ez ardo txurixa beti? Ardo txurixa... Kosinatzeko erabiltzen zabien? Bai, pentsetan igual, erdiaruan igual faltan egungo zala da esaten zen hori hobeto edoteko. Segun nortzuk.
Ez, upategia eta izaten zutenak eta ardoa ikusten galtzen ari zala esan guzti, honi erabilpen bat erabil beharko dio, eta ber, sukaldean sartu, eta... Bai. Eta, bueno, lehen idatzi antza 1589koa da Pepitoria izenarekin. Non agertzen daia Pepitoria, hori, 1589 urtean agertzen da, errezeta, Pepitoria. Eta hor, bueno, gaur egun, esan dezagun, atal nobleak ero erabiltzea, baina lehen gehiago zala, barrenak eta lepoa, egalak eta erabiltzen ziela errezeta horieteko. Bai, kontakutzu ze, nik naukan intentzioa itxeko dana, oiasku bat erostia osoa eta gixatzeko. Baina, bueno, atzo joen nintzen dendara eta ez zauzen olako oiuak, holan osuak, eta esan nahi, bueno, erongo tolako iztertxo batzuk eta egingot horrekin. Beraz, horregatxik ekarritxut izterrak. Fenomeno. Bai, berez, bueno, arrautza, badaukagu hemen, bueno, egosira izen. Eta gero hemen, eingo, gero motraiuen joengo dan, hori pasta edo hori. Orduan sartuko ogixa frijitzen, eta bitartean, izan bidea, 30 bat almendra. Holan, nik pentsatu dut, eskuakin hartu da jausten dana. Eta gero besteak horrek xerratu esan dituzu ez, bukaeran da sartuko dizkiozula ez? Hori da. Xerratan moztuta, oso. Xerratan moztuta edo txiki egin eta apur bat frijituta. Orduan, behin, gero, oiaskua gatza eta piper baltzakin, da joango gara, irinetik pasatzen da... Frigitzen, gutxinaka. Bueno, errezeta guantza gustatzen omen zitzaion asko Espainiako Isabel bigarrena erreginari, eta, bueno, hemen... Hor kontatzen dago historia, ez? Joen zanea... Ies frantziara, joen zanean ies egiten, esan ziotela, maiestatea, ezazu ies egin, geratu zaitez hemen, bestelaan koroa eta ereinotza galduko dituzu. Eta berak esan zaben, boteria nahi dauen antzat eta... Eta ereinotza? Pepitantzat. Pepitoriantzat. Pepitoriarentzat ereinotza, eta, bueno, hortik idatorrela... Aipatu zuela errezeta hau, eta basekiela, hori gauza handia da, nahi dut esan, erreina jakitea Pepitoriari ereinotza botatzen zitzaiola, ero garai hartan botatzen ziotela, esan nahi du, sukalde kontu eta galdetu zerbait ikezuela, zenik ez dut imaginatzen erreina sukaldean sartzen. Ez erreina bat, ez errege bat, ez printzak ez inor. Baina orduan, bera, ero, zerbitzatzen zutenean, agian, saltzan zenez, hor, igual danai botako sotzien lehen eta esango zauen. Ez dakit, baina, bueno, kontua da, bera, errezeta aipatzen duela, ereinotza aipatzen diotenean. Ereinotza, hemen, guretzako Bizkaian, Gipuzkoan erramua, eta erderaz laurel, edo. Egia hor, beraldean... Nik ereinotza esan dut beti denik, da... Bai. Bueno. Da hola xe. Ikasi dut, beste hau zabat. Bueno, itapia jarbiotzat. Zeba? Txikixo izan bilurra ematen ustalako. Bai. Justo zu honek tantakak? Entzun dut, pla. Bai, baina ez nahi aurpegira sartzi, Vale. Hor saltzen dituzte. Ni egia esan, badaude etapa batzuko lan, bueno, diela, sare fin bat moduan, eta horiek lurruna usten dute ateratzen, ze azkenian, ez dela egosi iten dielako frigitzen ari garen gauzak, baina ez duten usten da horrelako tanta... esan dezagun radiaktiboak ies egiten, ze ez dakit inoiz frigitu zuen, baina txerriankak erolako gauzak behin egosita gero frigitzea, arrautzestatuta horrek itxena gero salto horrek salto, bueno, usten duzu sukalde guztiak kristo egin da eta norbera ere bai, distantzira ni goratzen nahi guk, bueno, ostele ditzan eta menua, eguneko menua bosteun umentako tokatzen zaizunean eitea arroza kubatarrera da eta bosteun arrautza frigitu behar dituzunean, gizu arrautzak noizean behin, salto egiten dutela. Juten ginen, gudara jungo da ginen moduan. Jartzen ginen, hemen biru geruza, guanteak hone fregatzekoak, horren azpitik telasko guante bat baita, eskularru bat, bai. Ez da broma, Patri? Hemen gainean holan buf antzeko bat, zekaro, egun arrautzatik... Zarata entzuten dana, imagina hau gero, zuen azalan gainien. Ez da gauza bat, atxegina. Bizkaitarrak eskala erretzen. Ez? Ze ba? Ondo geratzen da, Patri. Disimulatu inbarra. Ze daukagu azala oso gogorra. Adin batetik aurrera gogortuko zaizu zuri ere azala, Patrizia. Zera. Eta ez dituzu nabarituko tanta... Hauek.
Bueno, hau dantzan dabil, beraz, Bueno, eske hau, zer? lan arriskutsua da txorien ibiltzea, Nik hau atara inbioz, Bai, gorritzen edo pixka bat, ez dugu nahi gu gorritzea. ez. Oiazkoa gorritzearekin nahikoa izaten. Bai. Horretarako, hori da, normalian zerbaitek ezetasun pixka bat, hori egon zan zazoiba jendia patata frijituak egiteko egia da. Garbitzen baituzu pixka, gero askeagota eratzen die eta hori. Bueno, garbitu ura edekin bai, oso ondo, garbitzea ondo dago. Baina gero mesedez oso ondo lehortu patatak. Eta gero bestela ura eramaten dute, ur hori berotzen da hemen, eta azten da horrela. Fla, plin, plum. Ez du abisatzen gainera, Ños, egon zaitxe hor geldi. Holan bai. Ai, Holan bai. istripu, hastia daukau, Bueno, ondo, astelena da ja tope hasi gara. Zelan zu asteburua, Patricio, zu galdetu? Ondo asteburua? Bai, ondo asteburua egixe esan. Lasai, Ni guti lasai. bai, asteburua deskansatzeko izaten die, ero ez? Bueno, hauze tokau jat astebururetan memorixe inbio. Hemen gauza jeitxuzo dareska. Ez dauz. Zu ondo ibilizara. Ni bai, esatetut ondo ibile gara. Eta bueno, hoxe, arrautza kontuekin atorroin, guk zuritu inbarritu goin. Bueno, bakiu Patrik esan zuen, botazioen beranaiek ere bronka, ikasi zuen nola kraskatu behar diren arrautzak, eta arrautzak nola kraskatzearen ingurua etorri behar gara. Arrautzak frigitzea aipatu dut nik, eta arrautzak, bueno, bakizue salto egiten dutela. Beldurra ematen baizue teknika on bada beti, kraskatu, beti, beste ontzi batean krak, katilu batetara, plater batetara atera, eta horrela guta, bai, egia da, frigitzeko garaian. Hainbeste distantziakin? Bueno, Patri, nahi dut esan, esate bada, Kontu jente bati beldurra ematen diola arrautzak. Zu arrautza, kraskatu behar baduzu, arrautzatik oliotara, hemendik, holan, bertan zaude, ez? Zu plater batera kraskatzen baduzu, plater bat hartzen duzu, kraskatzen duzu hemen arrautzak, krak. Holan, behitu ze distantzitara honi ere eskua, hortik, olietik. Eta jendiei bilurra ematu atzaurraik. Eta normala da. Eta hau da modu bat, non ekidien itxozu, bueno, horren beste urbiltzea, gero, bitxadera erabiliko duzu, olioa gainetik botatzeko, hor jarraitzen duzu haindik, beste, hoxe, 20 zentimetrotara. Eta denpora guztien zaude, bueno, holan kraskatzetik, horrela botatzera, aldea dago. Orduan, bueno, ematen baizu, errespetua ematen dizu, oraindik, claro, egia da batzuk, kraskatzen dute, eta beldurre ematen die, eta hemen goiti botatzen dut arrautza, holan, Patri. Claro, horrez egiten du, berez, bota behar da, gertutik, eta honena, nik beti esaten dut, eta umeekin da izan ditu danean arrautzak, eta beti esaten dut, hartu, eta kraskatuko du, plater batetara. Plater batetara kraskatu, bi arrautza nitu, hartu, botatzen duzu lan distantzira. Eta gutxinaka. Eta gutxinaka, bai. Eta nik hor, ni hostelitzan hasi nintzenean, lehengo gauza nahi nuena da, ikasi arrautzak eskuatekin kraskatzen. Hori izan, esaten zen, nik ikusten zen nituen bigarren mailakoak nola hartzen zuten da, eskuatekin bat eta beste eskuarekin bestea da. Krak! Eta esaten, nik olakoa nahi dut izan. Eta egia da, guk bizkotxoa egiteko, bizkotxoak erabiltzen genituen 4 kartoi arrautzanak. 120 arrautza botatzen genituen. Arrotzeko bizkotxoa egiteko. Horrek, azkenian horre, 120 bota behar baituzu, 100garrena ustela badao, arrautza guztia bota imar dituzu. Eta hor derrigortze ziuten katiluetara bota eta katilutik horra. Eta bi eskuekin askarra hori itxasan. Itxasan, 2 pertsona goten ginen, bat katiluekin eta besteak kraskatzen. Eta bi eskuetara, pripra. Nik hori entzudotena ez dakite egixe izango dan edo ez, dala, ezin eskua dala, arrautza bat apurtziolan esku batekin. Ez, goiti bera. Goiti bera. Aldamenez apurtiten duzu. Olaxe ez? Hau da, arrautza horrelakoa da, luzetara, zu gainean apoia balsa, indarra egiten badiozu, ezinezkoa enoa esaten, ze agentea egiten duena, baina aguantatzen du pila bat pixu. Aldamenez, estutik, zapaltzen bauzu, apurtiten duzu. Bestela, arrautza batzuk ekartzea da, eta hemen egiten du olako crash bat, momentu baten. Egingo. Momentuz, kontakotzut, zera handoian errezetia. Ja, hemen, apurtxo bat garbitxu dugu, utzi dugu olixo dantzak beste egun baterako, eta hemen txadaukau.
ogi frijitsua eta almendra frijitsuak bai, dauzkagu hemen, eta oilaskoa txigortuta. Orduan, ointxe egingo duguna da, pepitoria saltza, hasten, ez? Hasiko gara. Orduan, hemen joango da tipula erregoz egingo, berakatzakin, gero, botako txago oilaskoa eta ardo txurixa. Hor bustiko eta ointxe egingo beste horia. Hau da, oin printzipioz, oilaskoa saltzan egiten duen moduan jendiak, edonok etxean egiten duen moduan berdin-berdina, ez? Prozedura berdina. Hemen, esan duguna, pepitoriaren berezitasuna da gehiro, almendrak erabiliko itxurula, eta hogi txigorkia hori loditzeko, eta arrautzak gorringo. Baina nik uste sapori izango dela oilasko bat, oilasko saltzan. Ez dut uste almendrak emongo ziela besta... Gehiagi ez, gorputza emango diote, bai, gorputzan gauzi izango dela. Baina gorputza eta... Lodixo agatuko da, baina hortik gero zaporea, bai. Aldatuko da, seguru bai ez. Begiak izten digute, egiten digu hemen oilasko bat saltzan normala, eta bestia pepitoriarara, eta ezberdina izango da, noski, zerbait nabaritzen da. Baina, hortik esageratu izatera, honek bezaltu modu. Ez dut pentsetan. Kontuz, Oin botak ipuliarin, bai. Segurtan taba zegoen, eta ura arriskutsua da. Horixe, oin jabe. Hemen txe distantzeteko lehen? Bai. Bueno, espada, komeni distantzia beti. Sukaldeko erredurak aipatu du txarrena, karameluarena da, olioarena oso txarra, temperatura eta altuan badao, urarena, beti garrantzitsua erretzen garenean, ur hotzetara joan, eta ur txorrotaren azpian denbora bat izan. Gero, jatetxe eta sukalde gehienetan izaten dituzte olako pomadak ero hortarako, eta bestela hemen garbinelarreak erakutsi zigun, ukendu bat egiten zen, aurreneko elur urakin erabilita, lehenengo elurran ura erabiliz, eta olio nasketa bat, eta hori erreduran dako, hori bakarrik. Eta oliba olio azkenean, horko ipe bat botatzea ondo etortzen da, hidratatu inbar dugulako, erretako atal hori, hidratatu inbar dugu. Eta, estaltzea, ondo zaitzea, ez bustitzea, baina, nik egia esan orain gutxiago dauzkat, baina lehen labean sartzean gauzak eta jatetxetan da olako, hemen azpian geratuko ziren, oin pila bat, horre hongo dira. Nik zaurixak eta nik labanekin eta nahazea arrizkutxua, baina arrautzekin ez, hori kontasuztan eranaiak, inbidala zigorak esan dagoen moruan, aldamen baten ez, ontzixan beran, zebestela kutsatu leike, hori ez. Azkenean esaten daue, hau, zikina badau, arrautzatik, oskoletik sartu leikela olako zikinkeriren bat edo xomorroren bat, eta horrek kutsatu leikela gero janbiosun arrautza. Gero, ikusiot gomendatzen dauela, nik uste dut inobezek ez dauela itxen hori, baina jendeak jarri bizen dula, zapi bat, zapi garbi bat, eta hor kraskatu gaina. Hemen nahi badozu arrautza kraskatu, zapi bat jarri, eta horrein, nik hori irakurri, baina hori norbaitik itxen dau. Gero, egia da batzuk, sukaldariak egiten dutena arrautza bat zenbat, erabili behar dituzun, horren arabera bat bestearen kontra kraskatu. Bai. Ordan asala-asalan kontra, klak-klak, eta ero biak kraskatzen dituzu. Normalean nik etxian eroiten duena, sukaldeko iskina, nik sukaldea erabilita gero beti garbitu iten dut, eta hori, eta iskinan kraskatzen dut. Baina hori bai, lehen esan duen, Patrik, inoiz estan egin behar, gero, egia da, ez teko zer ikusirik, jan behar dugun arrautza hori, gero erabat kozinatuta joan behar da, ez da izemateko temperatura, eta naiz eta kontaminatuta bota, kozinatuta joan behar bada, hilingo dira hor, joan diren somorrotxo guztiak, ero, honesa bat egin behar dugun, ero gutxi indako tortilla bat jan behar dugun hortik, orduan, patata tortilla bat egin behar badugu, eta hau izango esan goporra o katilluan nun astu egin behar dugun, hemen ez apurtu. Zemendik azkenian, azaletik zatitxoa jun aldira, horra, eta, kontaminatu gure tortilla edo dagoa. Erabili binauen motraiu hau, baina ikuste dut txiki geratu jatela, berez haundi bat aukeratu dut hobe, eta hemen sartu diau, ogi txigortua, almendrak bebai, perrexi lapur bat, eta gero, honen intentzioa da gero, ore bat moduan eitxia, ez? Orduan ingo duna, apur bat, ur apur batekin, zapaldu, bestela, ingo zanolako pasta bat. Ditzen dena pikada ero, ez? Izango zan hau iten dana hori. Bai, pikada, majado edo lan badauko izen de xente. Zerbait behar duzu itea esan, patata zuritzen nahi gozu joan, ero nik lana bialdu niri, Bai, igual patata, kontu kontariarik jogonaz, Biariko zutau zuritzen. Patatak? Bai. Bi, bale, nik zuritu. Hau frikitzeko da, gero, batekin ben nahiko, baina nik uste dut patatak mundu zoi guztetan jakola, ez? Jango die patatak, Patri. Bai, ez da. Txiontan, magizu jatun hona diela,
beti animatzen da normal. Horregatik. Lehengunean, betu, fans handi badaukagu, Estitxu. Eta Estitxu etorri zen guri hona bisitan, eta esan zuen, ari gustatzen zela txoriene, eta gainera... Bisita, etorri zike fansa bazara edo? Bai. Hori esan beste aldeko, bestera igual, ondarrukuren batator eta... Behin baino gehiagotan esan dugu, hemendik zuek Miramonetik basaba bizate, pasatzen zaet hemen, goizean, eta ikusten gaituzu hemen guri lanean, kasuein, grabaketa, hor gaudenean sartu, eta etorri da? Nerbait? Bai, hombre, etorri izan die. Estitxuz aparte, etorri izan die beste urte? Etorri izan da jendea, bai. Ba, etorri izan dana jendea publiko moduan agian telebiztara, eta gu behitu txorieneko jarraitzaia, eta erakusten diegu nola lan hau, nola lantaldea. Azkenean, guri ikusten gaituzue bakarrik, baina txorienen lantalde handia daukagu. Beti oten gara, 2, 4, 6 gutxienez, eta dana daukate lana, batzuk gutxeo, bestatzuk gehiago, eta parkatu, hor hemen gaudenak. Hemen gure arraindegi txiki honetan, baina han barruan gure montatzen, gero idazten azpiko truko guzti horiek, eta, lantalde handixa dago. Hori da, Patri eta Zigor agertzen direla, baina ez, hori baino askoz gehiago da, eta gure, gure saioa ondo jotearen eta emaitza, hori, lantalde ederra dukagula, eta esan ez gaude kejatzeko, Kamara honena dauzkagu. Zelako ondo geratu zaran taldea guztuak. Patri, egisa da. Nik egia da, beste telebistako beste talde batzuekin egin izan du lan, oso ona dira, baina gurea dio benak. Danak. Hori, ez da dudaik. Hombre. Bueno, hementxe jarraitzen dugu platerakin. Bauko hemen pikadia. Hementxe jarraitzen dugu honek apurtxo bat gorritzen. Bai. Eta ontxe, honei bota bitzau, apur bat, pipera utza. Bai, hemen bota esekibe bai azafraia, baina, nik azafraia ez daukaten ez hemen, ez duten ez ekarri, pipera utz puntutxo bat. Honek eman gotza koloria, eta zaporia be bai goxua. Orduan, hemen txe ontxe imideguna da, dana sartu gure pepitoria hasi. Orduan, hemen txe? Ardoakin busti bat zen duen, esan duz ardoa eta ero saldarekin. Lehenengo, oiaskua. Bai. Barrura. Gero, Zigorrek ondo esan dauen bezala, ardaua. Mentxe daukau, ardo, txurixa. Patatak zurituta, garbituta eta lehortuta, esan duguna, Oso ondo. Igual, ez diko gara, moztuko ez da zu lauki txiki-txikixetan. Niri txiki-txikixa ezin jate esan, Patri. Ze benetan, ez di ikusiko bestela, Baina, aste santuan bagabizela, hemenik txorinetik ekatza dutzu egolan gomendixo batzuk irakurtzeko. Zuk irakurriko zu... Sasoi hona. Bai, sasoi hona, azkenean denbora libria daukau, eta... Denbora libria zu, ni errezatzera jun behar naz egunero, eta prozesiotara, eta juten nahi, da... Oporretan ibiliko zan, ibak itzure egute gisa, eta oporretan ibiliko zara, beraz, mesetara jun zeik eda gero atzaldetan irakurri umiekin egon da. Beitu, irakurtzean errazo, ona da, baduko gaina, nago, oin, liburu batekin, eta ez dakit nola egona izen, oin arte liburu hori irakurri gabe, eta hau da, almanaka. Almanaka? Edorta Agirreren 2003an atazuen almanaka, eta hau egun guztiko, urte guztiko, egutegia da. Bai, daude errezetak, anekdotak, historiak, kontatzen ditu hainbat eta hainbat bitxikeri. Hemen dago bat, Patrizia, haitxu, Bai. Eskontza eskondu bizazu. Bai, eskondu bizazu. Uztak, eskatzen bostia? Bai, eskatu diozu? Beitxu, otordua. Kontau. Hau da, Etxaun Barkosek 19. mendean egin zuen otordua. Bere, eseri, lasai hartu, Lehengo. Hau zan, estei otordua. Oilo salda, idi salda, azuri sopa tomateaz, amuarrainak, oio barrubetea, piperra da lukainkekin, azuri erregozia, ahari hanka errea babarrun zuriekin, oiasko errea entzaladaz, ahabiez beteriko bolobana, mazapana eta natillak. Ardo beltza, kafea eta txokolatea. Hau izango zen sarrerakoak. Hau dana, hemen goite?
Onaino. Horrek sasoia, Sasoia? Pasauka. Estamos corto inorremen. Dana geho gozean. Zamo, da, eskontzatik dator, bultak atako zian, anelizatik, bultak, bueno, ez, atetxetik. Ba, liburua benetan oso interesgarria, haitxan liburutegian neukan, eta, bueno, momentu batean irakurtzen da, nik esatizue, 2 egunetan, ia erdia baino gehiago irakurri dut. Bueno, olako anekdotekin adina izango da irakurtzeko, eta nik ez dakit gaur egun eta gaur egungo eskontzen baskarri horren luziek, igual hortik etorriko dien. Ez dakit, bueno, gaur egungoak dira, ez dakit, dietan dagoen jendean dako, hori ikusita gero, ez dakit. Arrazoia ekutzu. Bueno, errezeta zelan doa zemen bai, behitxu, hemen txe daukau ja pikadia haulen egin joguna, eta pasauko gure kasolara. Hau jengo da, 45 minutu kosinatzen. Vale. Eta orduan guk bitxartian zein gau. Patata frigitu. Behitxu holan, ez, patatak frigitu, egin gau gorringuak atara, eta honek almendrak txigortu. Bueno, honek patatak, ja, egin ja dauz, berez joengona sataratzen, eta gixatu bai hemen txe onda, plop, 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 hor da dil, gutxinaka, gutxinaka, eta ingoguna da, hori, dana gehitzen joan, gure pepitoria itxeko. Eta usaina ezberdina dauka, Osa, bala hoi askua saltza, baina patri, almendrak eta ematen diote, Badauka beste usain badauka honek, beste ikutu badauka. Nire etxeko hoi askua saltzen azkenean, ez dakit, igual barazki gehiago dauzka, edo, ez dakit, ezberdina da. Bai, nik hemen, gure etxean ohitura daukau, sagarra botatzeko asko, eta gozo ikutu bat botatzen du usailean, eta bestela, ekipula azenarioa baldin baduka botatzen dio, eta azenarioa... Eta nik irinak loditzen dut normalian. Bai, guk hemen, egizan, almendran kontua eta guk hemen ez dauka horren besteko itxure, gozo gintzan, bai? Baina almendrak olan, nik behintzat, nire etxean, ez ditut ezertako erabiltzen. Olixo hau erabilibiot? Jateko, beri hortan, txigortua, zoragarri. Olixo hau hori, berrera bilibiot. Ez dugu botako. Horre almendra gero gainetik botako izkiozunak, ez? Almendra batzuk itxoko. Vale. Beraz, hau ziko gara, berotzen bebai. Bai. Almendratzako, hemen botako patatak. Vale. Gora apurtxo bat, patatak gixatzen edo bigundu daitxezen. Hartu, esango notzun hartu holan, zezuri frigitu gustetan gatzu. Zein? Patatak. Atzeko busti baino lehen esaten notzun. Nik nire txean patata frigituak egiten doaz, umia gaitik eta pikoteatik. Ni patata frigituak jartzen baizkiate jaten ditut. Baina ni, ez dakit, kirolean egurrean ibilintzenean, hor txipean sartu ziren patata frigituak eta kendu izizkiaten, eta ez ditu faltan botatzen, bebi esan. Orduan ez da gauza bat. Egoten badira jaten ditut, baina ni niretzako bakarrik patata frigitua ez ditu. Ez da gauza bat olan faltan botatzen duzuna. Ez. Eta, hori bai, nire semeak eta... Eta dietan da sabizenean ze botatzen duzu gehiago faltan, olan ordieta horretan ibili zinean ze botatzen zinun, olan hauken du dozti da. Ni oso gozo salea naiz, eta niri gozoa pila kendu zidaten. Orduan, gozoa bai botatzen nuen faltan, baina beste gehiago kendu gehien bat hori kendu zidaten. Ze beste dana, patata frigituta beharren egozita piloa jaten dituen, kendu jakirik ez ziaten bat ere kendu, baina bai agian neurrian agian izan daiteke ni gehiegi jaten nuela. Gozo gehiegi jaten nuela, baina kendu niri ez ziaten inoiz ezer kentzen. Neurria, bai, eta gehien bat prestatzeko modua. Egozita, garbi, plantxan... Ez jaki bat konkretuki baizik eta... Ez, hoi askoa jan beharren horrela, jango nuen plantxan egin da, gehien bat. Atarako ez da zu, nik arrautz gorringua, horan eskuekin indote bai, egoten daukeria itxeko motraiuekin, ezta? Eta horan itxeko, baina, nik eskuekin egin dut, eta hau joengo da, purtxo bat gorputza emoten, loditzen ez dakik joengo da, baina... Eta gozatu iten du, arrautza gorringuak azkenian, badauka bere, krematxu puntua emango dio, koipea dalako, koipea daukalako, koipe ona, arrautzan kontra ni behintzatena izaziko inoiz, eta nik hori, errezetan baten bai ikusi duana hori, frigitu horrela erolen induzuna ogian eta arrautzarekin batera birrindu eta gero saltzari bota. Sondatara biot platera sakona. Bale. Hori, beltza, atarako ez da zu. Eta hemen ingot, joango gara, hau frigitzen dan, geixa bigokotzat. Bale. Eta, zer museitzen da ondo? Zeia oso ona, benetan. Bete iten du. Eta nik ebekarri zuet, azte bukaren zan di jendea, gaztiralean, air fryerra ikusi, eta, erosi dugu, mesedez,
Ema ikustu beste errezetan bat. Bale, gaur ere, erabiliko du airfryerra, eta ez daukazu unentzako, gaur ingo duen errezetan, labean egiteko aukera dago, plantxan egiteko aukera dago, lurrunetan egozita egiteko aukera dago, Ondo sabiz airfryerrakin zue, Posik. Nik, nire etxean patata frigituak egiteko eskatzen diate, egin iten ditut. Esaten diate airfryerrakin errezeta egiteko, egin egiten du. Gero kontu gorretan nabaritzen da hori pila. Nik mertzenarioa, naiz, Patri. Bai, bueno, benetan, eta zerbait nahi baduzue, txorienabildua.eus. Lurrunetan egindako errezeta nahi duzuela, holako gaitu bat errezuela, lurrunetan prestatuko du. Plantxan nahi duzuela, plantxan, txingarretan. Gu zuei, laguntzeko gaude, beraz eskatu. Saltza kontua nahi baituzue, ebentxe saltza kontuak. Hori da. Eta normalean, ia, 1,89,9 gozo. Euneko euna saia da. Euna saia da. Beraz, hementxe perrixi apurtxo batekin, eta, almendrak... Gainetik estatzu txigortuta, ez? Hori da. Egongo bazan hemen Isabel Bigarrenak esango zuen, Ez zauen ies ingo, Ez zauela ies ingo. Pues, hemen geratuko zan. Eta edo bitu, aukera izango zuela martxeiteko, baina ez. Jaki baten aurrian. Hemendik, hau da, gure oiaskua, pepitoria erara. Prouko? Bueno, venga, zuk esaten duzuelako, Patri? Bestela... Nik ustot, sardexiakin bebai, ze behitxu hau, bigun geratzen da, ikusi zelako bigun ateratzen da ja ezurretik. Patri, erregina dauela horre. Erregina dauela horre. Ze protokolotan eta zabizu edo? Badakizu protokoloan oiaskoa dela jaki bakarrenetako eskuarekin jan aldala? Eta edukazio honekoa da, bai, oiaskoa jan alda eskuarekin, eta ez dago gaizki egusita, ezin dizut ezer esan. Ez di patatai jauzi, hoi bai pekatua. Ez dituzu bota. Ez ditut harrapatuta. Egin duzu nigatik. Bai, karo, zure dietagatik. Nik patatatxo bat hartukot, goxua, Pepitoria, behitu, naukan probatuta? Oso goxua. Eta aukera goxua, holan itxeko saltzan. Eta esan dagoa, oiasko kontuekin jarraituko orain. Oilasko nuggetsak barbakoa saltzarekin. Beste aukera bat, airfryer. Airfryerrean. Gure gailuan, labean, frigitu eta plantxan eroiteko, baina, hemen beti gu bultzatzen duguna, saltzen dituzte oilasko nuggetsak, hainbat tokitan eta, baina etxean egindakoa bezalakorik ez dago. Azkenean guk ikusten dugu hemen, ze botako digun gure oilasko nuggets hori. Oie, eta hemen dauzkagu osagaiak, ez dakit, nuggetsak bestetakoak erosten magu, osagaiak seguru bate hon bat gehiago izango dula, eta guk hemen dauzkagu nuggetsenak gehi saltzakoak, bia dauzkagu. Gainera, nik pentsatzen dut, gainera horrek osagaiek eta irakurtzen baitxuzu, nugget prestatuta eta etortzen diezenak, igual osagai gehiago edo gutxiago egiko itxue, baina ezagutzen dozunak, 0, oiaskua, eta horrego die zazpideun da sortz ez dakizen, koloranteak ez dakizen bat, kaka. Hemen nuggetsak egin izan ditu txorienen, eta oinarde egin izan dugu beti, horako gazta krematxua erabiliz, ez? Aurkoan, errezeta berri bat nahi du probatu, eta oingoan erabiliko dut patata egozia eta kipulak emango dio lan gorputza, baina patata egozia izango daulan, honi izango diogu gorputza ematen diona. Harto almidoia dauka, eta baina oberena izango da, saltzean nola ingo du. Lehengo robotean sartuko oiasko paparra, harto almidoia, kipula erdi, patata egozi erdi, arrautza bat, eta hau dana birrindu ingo du. Gatza eta piper beltza, olioz pixka zikinduko ditu eskuak, horako nuggets itxura emango dio, eta airfryerrean 180 gradutara 10-15 minutuz egingo ditugu. Saltza, horako whisky barbakoa saltza bat izango da, eta horretako whiskia jarriko dugu lurruntzen, ketchupa, piperrautza, estia, limoizukua, perren saltza gehituko dizkigu, eta hor utziko du irakiten, eta egin da duenean saltza honekin. Zerbitzatu, eta listo. Ez dauka, ikusi duzue, oso erreza dela. Saltzagrako osagai guztia nasi, bai, lurrundu ingo du lehengo whiskia. Gero, hemen robotean, paparra eta dana nasi, paparra ero izterra nahi duzuena. Dana birrindu, eta ikusi guzue, goxua eratzen direla. Izterra jartzen gozue, mesedez, ezur barik,
Ezur barik, azal barik, Bai, ez? baina ezurrakin ez dauka sustantzi gehiago, Patri? Ez dakit, bueno, horretan eta nagetzak eta itxeitxusten, prozesu industrial horreitan nik pentsatzen dut horrek sartzen da bela, ezurra, azala, burua, begisek eta danak, baina, bueno, etxeko robot baten, nik ez dakit zelako robotik daukatzen zuek etxe, baina erien ezurrak sartzen bozu, robota. Robota bai Terminatorrak ez. Hori da. Terminatorrak ez. Bueno, ba, hemen, paparra. Ta tipula jarri bizu, holan, gordinek? Gordinek. Beitu. Beri hortan. Eta baina horrek lagundu, bigundu iten du pixka baina, kipula, eta xamurra usten du, olako horrek eman dio krematxu puntua. Patata egozia, hemen jungo naiz gero berrintze pixkanaka, ze bestela ezaizkik abituko danak. Bai, lasai. Ba, betxu, hemen txorienen indou berba behin baino gehixautan, ba, bueno, baraualdietaz, ezta? Eta baraualdian oinarrituta dauzen dietetan, bai, ontxe oso modan dauzela. Eura gomendatzen da, 5 otordu inbiarrian, ba, 2 eitxia, ez? Da hori gorputzan dako, ba, bueno, garbiketa badala edo ona dela. Guk beti gomendatzen dugu, zuen medikutara joetia, aholku profesionala hartzea eta hortan oinarritzea. Eta gainera ontxe, ikerketa berri bat egon da, Immunity aldizkarian, eta esaten da, esaten da ikerketa honek espada itzen modu zehatz baten eta aholku profesional baten bidez, horrek ahuldu itxe itxula lobulu txuriak. Eta ba, azkenean lobulu txuriak oso garrantzitsuak diez, gure osasunerako, beraz, bakoitzak ikusi deixela, baina hori beti mediku baten aholkua jarraitxuz. Olako gauza guztiak janariarekin eta beti esaten duena. Guk esan aldugu zerbait gero, baina holako beti aldala profesional baten eskuetan jarri, eta ez dala berdina, ez Patri ez da berdina, ez ni ez gara berdinak, Alberto ez da berdina, ero ez bakoitzan adina, lana, orduen, ez dakit, hor faktore asko ikusi behar direla, eta neurriak initeko gauza. Bai. Vale, hemen, ikusi duzu, bota ditugu, kipula, patata, gero, paparra, piper beltza eta gatza, oin arrautza botako dut, eta hartu almidoia. Bai, ezkenean arrautza likidua danez bai, horrei horia... Bai, eta gero batzen lagunduko da, baina gero kosinatzen dugunean, honek ingo duena, pegamento lan arrautzak egiten duena. Ezkenean, haragi boletan, da egiten duen, berdina. Hori da. Paka. Hau zeliak ondako balio du gainera, bitxu, hartu almidoia bota digula. Hemen pazientzi pixka bat, hola noizia, meinolako eragio muti... Hori lehen... Gaizik endo nabestu hori. Telebiztai, ez? Botatanako lan kolpetxo batzuk. Horre beti funtzionatu izan du. Beti funtzionatu izan du. Patri, liburuak, ze liburu, behitu, nire aipatu du nire zein... Ozein abien irakurtzen, da oina azte santurako gomendioa. Zuk, gomendatu duzu hau, Edorta Agirren liburua, hemen txe beste bat dau, Amantala eta Mantela, ni igual, usten bostazu, igual, etxera erungot. Eta guztau jat, Edorta Agirren lehengo esaldixa bera definitzeko. Da, Nafarra, Euskaldun guztiek bezala. Hori da. Bai. Eta, bueno, nik hemen daukat, Karmele Jaion liburua, aitaren etxea, nire Julenek gomendatu duzta irakurtzea amaren eskuak. Baina, bueno, nik hau daukat irakurritxa eta asko gustau jaten, da, bueno, ez dakit gurezun kontatzea historixa. Kontau! Historixa da idazle batena... Baina, aurreratu pixkat jendeak irakurrina ba? Bueno, igual atzian ez dakit jarriko dagoen, baina ez dut spoilerrik ingo. Eta, bueno, badau idazle bat, dala liburuentako protagonista, eta bauka horako blokeo kreatibo bat. Eta hor azten da, buruai bueltak emoten, zeri buruz idatzi, bueno, bere familixako bai, beste pertsona batzuk sartzen die historixian, eta itzen dago eroa, bueno, holako generuai buruz, machismoai buruz, eta ni pentsatzen dara oso liburu politxa, aberasgarrixa, irakurtzeko erresa, da benetan gomendagarrixa. Nire asko gustatzen jat. Nik gehien bat esaten, nik irakurtzen ditudan dire asko historikoa gustatzen dizkin, pila bat. Eta gero, errezeta liburua, baina zerbait esaten dutenak, ez bakarrik errezetak agertzen direnak, ez? Ez bakarrik oiazkoa da, holan, osagaiak eta prestakuntza, ez? Errezeta hau nundi dator, errezeta hau gure ero egiten zen, ero ohitura zegoen, ero jatzeko, ez dakize sasoitan, eta gero aukera, bueno, holako liburuak eta guztua irakurtzen ditut. Nik beti eleberrixak, beti eleberrixak irakurtzen ditut.
Hau protestan dabil, ja, nik uste dut... Zer dago, mesedez, ni? Nekatu naiz. Asteburu txarra auki da horrek, be? Ai, nekatu naiz. Eta horrek jagura hau gelditzea. Bueno, jarriko duena da, eskua zikindu baino lehen, hemen saltza egiten, eta hortarako esan dakoa. Whiskia. Bai, bueno, ontxe, txorinetarrei gogoratzeko, egin bidogula barbakoa saltxa bat. Hori, estatu batuetan asmatu zen, baina, bueno, gaur egun mundu osoan jaten da, eta hori, oso ospetsua da, nik uste dut, leku da, eta niri asko gustatzen jat, eta hori aragixan dako eta asko erabiltzen da, itxu, nagetzak inbiau. Hori, aragixan dako eta asko erabiltzen da barbakoatan, itzen bozu, hori aragisa erreta, eta hori saltza horrekin lagungarri izeteko. Baina zigorrek kasu honetan, egingo bai, nugget batzukin. Nik etxean, egia da, iten dugunean txingarretan zerbaitero. Beti, jute, egin saltza ezberdin, baina holakoak, gustatzen zait esperimentatzea, eta... Hemen alkola lortzen. Alkola! Gaina, nik, whiskia da gauzat, patxarrak ezaizki gustatzen baterez. Batez, ez daukatolan batere guztoko dara. Baina, whiskia justo da, bat, usaia bezait gustatzen. Eta egia da gero saltza hontan, ematen diola oso ikutu, ematen diola, baina erateko garaian da, gu, eta dino izin dugu, jun, olako, errona eta egiten dian olako tokitara, eta matizute probatzen da. Tana, zeo noa, dari... Ja, baitxo, nire horri baukau, amonko bonien, nire besta esja gustatzen, horrek patxarrak eta. Bueno, eta danak izin bidi ezberdinek, ez, patre, hori garrantzitsu iziten. Ba, jolan, igertzeko diela artisauak. Bai, baina, saltzen dituztena bebai egia da estirala danakolan, molde batekoak esaten duzuna. Kate askarretako... Kate askarretakoak dirolan, ez? Gure dagoelako emun hori, ikutua artisaua, baina nik uste dut... Hori marketinga da, Nik uste dut marketinga izango dela. Bai, bueno, barbakoa saltzen lehengo errezitea izan zen, 1913an Rhode Islanden. Dala Boston eta Nueva York arteko, provintzia baten. Orduan, hori izan zen lehena, gaur, hemen txorienen, apirien, ez da lehena, egun urte baino pasadie, baina, hemen bai, itxe-itxugu barbakoa saltzak. Egin izan dugu txorienen, behin baino gehiagotan, eta hemen egia da, holako erre txingarri kutu bat ematea ondo egoten da, eta horretako piperrautza ketua saltzen dutena. Bai, eta oliba hori ketua lehen goguneak arri zinuna, bai. Ero, barazki batzu hartuta salteatu olio gabe, erre. Eta horrek ere ematen diolako ikutu berezi bat, batzutan tomateak eta piperrak eta erabiltzen dira, ez? Olako batekin, txak. Pentsau, zelako garrantzitsua dan barbakoa saltxa, horrek ez dauka egun bat bakarrik, ze bakitzue jakidanek daukiela nazioarteko eguna, ez? Bai. Barbakoa saltxak dauka hilabete osua. Maiatza da, barbakoa saltxan nazioarteko hilabetia. Bai, Osa, 30 egunetan, ez dakiz zeo zehingo dauen ospatzeko, edo, baina, zer ospatzeko, honek, esatu batuetan, 180 dauka barbakoa bat etxien. Etxea dielako, baina eta hiriburetan da bizi dienak eta horrek pixuetan ez da bizi inor estatu batuetan. Euneko geia biziko da hor, baina euneko 80, hauen Heart Patioan Barbecue Association erakundian arabera, dauka barbakoa bat etxien. Osea, bada kopuru ondisa. Ketchupa. Bai. Bota digu, hemen perrin saltza. Estia, txoraera koiarakada bat, erori 15, 20 gramo. Zu, barbakoa saria zara? Barbakoa ez saltza barbakoa, Bai, holan... Gure etxean gu parrilla, barbakoa ez dio, ditzugu gu, parrilla da tingu, parrilla da ditzugu. Parrilla da. Ba, egia da, eguraldia eta ona dagoenean eta gustatzen zaigula holan hartu, eta noizian behin, ni hurrengo egunean ahi eukiten dut. Parrilla... Ez, aragia jaten, gehi. Nik okeli ez du jaten. Hori izango da, okela artean jango erango zula kalimotxua. Ez, patri, benetan, nik segia esan, holakoetan, ardau apur bat eratatzen dira, eta eraten dut. Mendian da gauzen ez dut olan, eta da, estomagoan nabaritzen dut, eta da, astuna, ze, nik etxean aragia jaten dut, baina ez du jaten, ez da, aztean, egun batero bi jaten dut, eta gutxi, neurria. Eta egun hortan, badaukaso, saieskia, txistorra, txoixua, odolkia, ez da izer, eta lepo jartzen ez, orduan. Bueno, limoizukua, piperrautza, ketxupa, perrins, eta gure whiskia hor daude, eta ezerrez, honek behar dugu pixkat hemen, beste 5 minutu irakiten izatea, atera gure nagetzak hemen busti, eta jan.
ber. Hamburguesatza du bai, hola, handixabak itxen bozu. Bai. Sa, handixabak. Neikua, tamainoko epat. Handixabak itxen bozu, hamburguesak. Saltzen dituzte ogitxoak txikitxoak, zolan bai. Bai, gero, ikusi txundik batzuk bai txikitxuak, ditzotzala olako oiasko krispetak. Eta izaten dira txikitxuak. Bai. Bueno, hemen daukazue, beste aukera bat, katxarro erabiltzeko, eta bestelan, labea ere, berdin erabili alduzue, ero plantxan, zeatik ez. Hemen dauzkazue, gure oiasko nuggetsak, barbakoa saltzarekin. Bitali, oso hotzak daude, isostuta. Bai, moztu bat erdikin. Bai. Moztuko bat hemendik. Da igual erdixabe. Bai. Bueno, igual hori no. Saltzia dago, bai, saltzia gutxi hori. Barrien dago. Bai. Bueno, horrek, Maite zaituztegu, benetan. Aguri arte.